Bide honetan azaldu egin behar dut zer den gure metodologia Meta Unibertsitatea izeneko proiektu honetan izango dugun metodologia kalitatezko irakaskuntza implementatu edo gauzatu ahal izateko. Eta horretarako esan, ba, momentu honetan irakaskuntza erabat aldatzen ari dela. Aspaldi honetan ikusi ditugu azkeneko joerak irakaskuntzan eta ikaskuntzan, jakina. Segurazki zuek ere entzun dituzue honelako joerak, konstruktibismoa, konektibismoa, ikaskuntza soziala eta kolaboratiboa, bizitza osoan zeharko ikaskuntza eta horrelako joerak. Horrexeatik guk pentsatu genuen, zerbait aportatu behar genuela, aro berri honetan, ba, gauzako beto egin alizateko. Hau da, onlineko ikastaroak, kalitatezkoak izan daitezen, edo gutxienez, oinarriak jartzeko kalitate horretara heldu alizateko. Eta horrexeatik, esan dezagun, ba, Meta Unibertsitatea izeneko metodologia honetan eskala bat dagoela. Eskala honek esan nahi du, ba, eta adibide bat ipintzearen, eduki aldugula 10 orduko ikastaro bat, eta 10 ordu direnez, ba, guk finkatzen dugu betekizun bat, eta da, hain zuzen, 10 bideo edukitzea ikastaro horretarako. 20 ordukoa baldin bada ikastaro hori, 20 bideo izan behar dira. Eta holan eskala batean 100 ordukoa izan ezkero 100 bideo labur, bideoak luzeen jota 5 minutukoak izan behar direlako. Behin azaldu eta hori eskalabilitate hori azaldu eta gero, aipa ditzagun ba, metodologia honetan dauden 8 aspektoak edo 8 ikuspuntu nagusiak eta 8 osagaiak ere bai. Azken finean osagaiak baitira. Lehenbizikoa da, lehen aipatu duguna, hain zuzen, bideoen gauzatzea. Hau da, ikastaro guziek izan behar dituzte ekai kalitatezkoak, onak, aberatsak, esaten den bezala, eta horretarako ba, ikusentzunezko ekaiak behar ditugu. Beraz, bideoak egon behar dira eta bideo laburrak gainera. Bigarren elementua, testua da. Edozein ikastarotan ematen den testu bat, edozein formatutan joan ahaldelarik. Formatoa edo euskarria izan daiteke PDF-a edo izan daiteke testu bat aplikazio mobiletan txertatua dena edo Open Document formatoan doan testu bat. Hirugarren elementua presentazioa da, multimediatikoak diren presentazioak. Edo zein programarekin egindakoak, jakina, Impress, Keynote, PowerPoint, Prezi, onlineko zerbitzuak ere badaude horretarako eta beraz, hirugarren elementua presentazioa da. Laugarren elementua web questa edo mini questa. Batez ere, ba, ariketa onak gauzatzeko, ariketa hauek eskatzen dutelako zelan bait, ikaslearen gandik olako esfortzuat beraiek egin behar dutelako lana eta ez irakasleak. Beraz, ikaskuntzan garrantzitsuena estudiantea da eta ikasle horrek egitea lana. Horretarako web questa oso interesgarria da. Bosgarren elementua mapa kontzeptuala edo mentala. Seigarren elementua kronograma, edozein ikastarotan egon behar den elementua, jakina. Zazpigarrena izan daiteke material extra bat. Hor guk ez dugu eskatzen, baina etor daiteke esate baterako zuetako batek presentatutako VoiceThread onlineko zerbitzua eta hor material bat. Eta 8. bukatzeko ba, lizentziak eta material horiek libre egotea ala ez. Hau da, guk bultzatu nahi dugu materialak izatea open, hau da, irekita egotea, edonok ikusi alizateko, eta zuek ipiniko duzue portzentaia hori edo euneko hori. Hau xe da gure metodologia, pauso guztiak segituzkero, lortzen dugu kalitatezko neurriak gauzatzea.